jatetxeak uste diala 10 inguru buelta hortan, eta gero, bueno, gozozaile batzuk ere etorri dira. Gero badare beste postu ezberdin batzuk, bai erropak, onddo inguruko erropak saltzen dituztuenak, eta baita ere uste dut erakusketa moduan liburuska batzuk ere badadiala. Eta hortaz aparte gero ditugu txapelketa hortan parte hartzen dute azkenean 7 izan dira. Eta oinarriak dira, behaiak antolatu behar dutela pintxo bat, bereziki onddoaren zaporeak lehentasuna izan dezala. Eta hor, onddoa dauzken edozein gauza preparatu dezakete, baina hori bai. Azkenean bai epaimaileak eta epaileak eskartzen dutena da, bada onddoen zaporea eukitzea, eta onddoa ez du izan behar, trompetas del infierno, edo nahi duten dalakoa, behintzat hori izan dezake. 18, 17, 16, 15, 14, 15. Gaurkoan egiten betiko lapikoa, txampiñoiekin, baina gehitu deuna da onddo pixka bat. Besteik gabe, baratxuria, ardo txuria eta perrezila bukaeran. Eta lehiatzeko asmotan, ez da? Bueno, lehiatzeko baino gehiago, ondo pasatzeko eta sukaldatzeko asmoarekin, beti bezala. Usaimen asko erakartzen du jendeari, eta horreke zeitu nurbitzen du jendea, eta beti galdetzen zu, ze botatzen zu, ze denetik, Bueno, gu Ordiziko Martinez jatetxetik gatoz eta ekarri ditugu gure bi plater izarrak, ez? Bat da, perretxiko naskia, 5 belaunaldi damakizkigu berdina egiten, eta bueno, arrakasta handia dauka. Eta bestalde, ekarri ditugu tripakiak betiko erara prestatuak, baina oraingo hontan perretxikoak nahastu dizkiogu. Obai ontxoak, mendiko angulak, nikaloak, pixka denetari sartu diogu, goxatu dugu eta, bueno, esaten duten ez oso onak atera dira. Bueno, gaurko hontan indeu zerbait berezi, saiatu beha zerbait iten. Hola, asko ez dana ikusi. Preparatu duguna da, salteatuta jarri xixorik, gero dazkeu garbantzu batzuk tempuran, kolorantekin, eta gero krema de kalabaza, baino kurri pixkatekin. Puntu asiatiko jeman da. Ja iritzi batzuk izan diteu, eta jendea guztua. Gainaz gauz bat oso desberdin, kurri sabore horrekin, da beste gauz bat. Niteu buñuelo batzo xixaurinak. Eta gutxenez egiten da masa bat, da makina, patata egozi pixkat, tipula eta batxuri pixkatekin, eta gero xixauriko mezkla bat. Arrautzakin zatu eta egiten dena bolita batzuk eta freidoran fregitzeko kroketa modun. Eta hori presentatutu brotxeta txiki baten ali-olikin zatzeko. Eta ber gustatzen. Bueno, ezaguna batzuk azaldu da eta gustatu zaiela esan du, así que, a ber. 10 bederatzi, 8 7 6 5 4 3 2 1